19. mendea, erromantizismoa, zazpiak bat, lore jokoak, karlistaldiak, nazionalismoen gorakada. Giro honetan, aldaketa batzuk gertatu ziren Euskal Herrian txokolatea lantzeko prozesuetan, astiru izan bazen ere. Artisau batzuk, metatean kakao babak belauniko ehotzetik, errotetan ehotzera pasatu ziren. Bitartean, Europako beste herrialde batzuk txokolategintzan prozesu industrialak txertatu zituzten. Gurean, sasoi hartakoa da adibidez, Bernardo San Girons Frantziar Legioaren general liberalak mendaron martxan jarri zuen txokolate fabrika. Garai hartan ere, konposatu zuen Gernikako Arbola kanta Jose Mari Parragirrek, Urretxuko txokolategile familia batetik zetorren bardoak. Munduan mundu aparte, ai, itxasondoko uarte. Mina sendatzeko tori, ai, kikara bat txokolate. Uainek ondartzara arte, ai, ume ioz badakarte. Negar egiteko edan, ai, kikara bat txokolate. Sarraia batek biate, ai, nola zarratu ditzake. Arnasa hartzeko ara, ai, kikara bat txokolate. Kea itzeta itzake, ai, izango ez balitzake. Amets egiteko heldu, ai, kikara bat txokolate. Taupadek tankeak, ai, txarrantxarik ez daukate. Poza auspotzeko hartu, ai, kikara bat txokolate.